Aurten aurrera pausu bat nahi dugu eta lotu nahi dugu Bizkaiko hondartzak garbitasunarekin. Hemen ikusten duzuenez karpa bat dago gurekin batea eta karpa hause izango da aurtengo kanpaina barrun erabiliko dugun berziklatzeari buruzko kanpaina zabaldu duguna, orain dela gutxi aurkeztutakoa geroarte kanpaina. Karpa hori ibiltaria izango da eta hondartzetako kanpaina honetan Bizkaiko hondartza ezberdinetatik joango da. Bertan tailerrak izango dira, edozeinentzako aholkuak emoteko birziklapen ari buruz. Eta horten lotu nahi dugu birziklapena eta hondartzak eta garbitasuna. Eta zentzu horretan esan behar dugu, urtero Bizkaiko Foru Aldundiak jartzen duen dirutik, 140 suposatzen duela Bizkaiko hondartzak garbitzeko aurrekontua. Alegina egiten dugu, esan dudan bezala, eta batetik gure hondartzak garbi daude, bestetik bebai, orain arte eduki ontziak eukin ditugu edozein produktuak botateko, eta kanpaina honekin batera egin nahi duguna da, beste aurrera pausu bat emotea, eta aurten kontenedore gehiago jarriko ditugu hondartzetan, zein hondartzetatik kanpo. Eta arreta gehiago jarri behar dugu, pres edukiko ditugu, eta gure eskura izango diren edozein edukitzetan, ondo botatzeko dazkagun latak, poteak, plastikoak eta errefusa bebai hortarako edukiontziak izango ditu. Gure alegina izango da eta esan duan bezala eta gaur hemen ondo ikusten den bezala daukagu 282 pertsona prest sorospen aldetik, gero bebai garbiketa egiteko eta inkluso hondartzainak gure hondartza regularizatzeko. Jende hau prest dago, profesional handiak dira, garbitasunen aldetik da bigarren hobeto baloratuta dago gaia, lehenengoa da segurtasuna, eta bermatzen dugu segurtasunen aldeko apostua egiten jarraituko dugula, garbitasunen aldeko aurre pausua ematen duguna, baina baita ere nahi duguna da, herritarrok beraien partea hartzea eta garen artean disfrutatzea dakagun